Eio egiten da, garaua, izan lehi. Garia, oen aspaldian hemen ez da eio garia, baina edo artoa. Da horretarako, artoa sartzen da, olako, tobera edo, tolba, tobera baten, toberea da, olako, kaja handi bat, goi partetik zabala, da beti estuagoa, da sartzen dira hiru ganega inguru, 100 kilo. Baina horrek gara horrek urten behar da apurka. Da horretarako, tobereak, horrek kaja handi horrek, dauka azpian sama bat, euskara samia esaten dutzu. Samia bizkairaz esango dugu kuello, Gipuzkoan esango dugu lepoa, baina guk esaten dugu sama bat. Same hori flojo dago. Lotuta dago, baina flojo dago. Da, sama horrek ze postura hartzen dauen, edo lisuan, edo aprobete jauzita, urteten dago garau gehiago edo gitxiago. Da hori lotu egiten da, neurtu egiten da errotariek, zenbat gari urten behar dauen. Hala, garia geroago eta gitxiago sartu, hobeto eioten da, edo hartoa bai. Gari harto gitxiagogaz, gehiago hobeto eioten da.